Xabu tripontzia. Bazen behin, Kasiano, baserri batean, bakarrik bizi zen aiton zahar bat. Bere familia aspaldian hirira joana zen, bera berriz ez, baserriko bizimodua nahiago baitzuen. Pozik bizi arren, Kasiano arazo bat zeukan. Baserrian bi xabu tripontzi bizi ziren. Eskerrak Kasimirak bere behiak, esnea emateaz gain, bere istorio eta kontu guztiak lasaiki entzuten zizkio. Batez ere, bi xabuekin zeuzkan irabirak. Kasimira, kukitako xabu kaskarroiek berriz nik egindako xagar tarta jandidate. Ai, Kasiano, ere eta zaharrago zaude, eta xaguak berriz gero eta potoloago. Lehen ez zituzten ezer kentzen. Adi sentitzen eta orain berriz nahi duten adina jaten dute. Bai zera, oraintxe bertan beste tarta prestatuko du. Eta probatu ere ez dute egingo. Ea den baina ez nintzateke honen segurako. Ez, noski baietz. Bihar Baskalondoan, hementxe bertan tarta osoa jango dut. Agur Kasimira, tarta prestatzera noa. Agur Kasiano, ni ere banoa. Entzun alduzu, Koko, Kasiano beste tarta bat prestatzeko. Ea Armada daukat biharko. Ea gakoak zen ona egiten duen. Bai, baina esan du guk ez dugula probatuko. Guk ez dugula tarta gastatzeko, azken boladonetan berak egin dituen postre guztiak guk jango beraz, biharko tarta ere guk jango dugu. Bai, ondo zintate egingo du gure Kasianok. Zagar tarta, marrubi tarta, gazta tarta. Nere gehien gustatzen zaidana pertsineta da. Horren beste hitz egin ondoren gozi naiz, berriro guazen zu kaldera, ea gaztazaki bat harrapatzen dugu. Bai, guazen. Begira, Kasimira, zain frantxin eta ederra egin dudan. Eta badakizu nor jango duen? Bai, Kuki eta Koko, beti bezala. Ez da pentsatu ere, Kasimira. Tarta hau neuk jango dut. Eta horietako xagu bat agertzen bada, nire erratzarekin astinduko dut. Kasiano, tartarik emango aldiguzu? Zaudete, ez? Itxaron, eta emango dizuet, baina erratzarekin. Ez gaituzu harrapatuko, Kasiano. Kasianok ez zekien, baina aurrean xabu bat besterik ez zuen. Kuki hain zuzen. Koko beste aldean izkutaturik zegoen eta... Kontu atera da trampa. Kasiano futu egiten duen bitartean, nik tarta jango dut. Nenean zerona trantxineta nire gehien gustatzen zaitana. Ulala, hau esaio ezer Kasianori ezer gustatuko, baina niri bai. Kasiano dator, ni banua. Ez ditut harrapatu. Baina, zer da hau? Tartaria jandidate. Ez da posible. Kasiano, tartarik emango didazu. Hor zaudete berriro, Orain ikusiko duzue. Eta berriro zijoan Kasiano atzetik. Aurrean bi xabuak zituela ustez. Harrapatu nau, orain Kokoren atzetik egiten duen bitartean, nik gaztazati bat
elkarrizketa entzun zuten eta... Entzuna duzu Koko Kasiano joango da eta goiber biziko da hirian bere mendiak ikusi gabe. Eta guk ere tanta hangabe. Babera baldin badoa guk ere alde egin beharko dugu. Goa eta hiriko estoldetan bizi beharko dugu. Inork ez zuen baserri horretatik alde egin nahi. Ez Kasiano, ez Kasimira, ez Kuki, ez da Kokok ere. Konponbide batetara iritsiko dira gure lagunak denak elkarrekin baserrian jarraitzeko?